Entzunduka? Aituduk? Tia, zer ban? Dit mustroa argigarriak ikuste dat! Ez patatialea! Medusa! Roberta Flamenca! Eta beste! Ale! Ipurdia mugitu! Sartzen merkia! Zua! Zatoztin! Dit! Ze beroa! Ba. Zer da hori? Ez dakit. Zirko bat uste dut. Roberta Flamenca! Eta beste hainbeste! Zu, Jean! Eta zu, ere! Eta zu! Sartza hemen da. Gizan gitarista! Wow! Bizike polita! Txalo! Sinauri azkarra, miresgarria. Galdera bat pausatuko jogu. Bai. Untxa sinauri? Bai, Ez da sobera pisua? bai, pisua da. Azken adimen hor dugu. Utz dezagun konzentratzen. Publikoa norbaitek bere nina prestatu dauku. Azken adimen, uste duzu aurtxo hori infernurat edo paradisura joanen dela? Ea zer joan? Ze pena. Ale, beste monstro bat. Untxa zirezte? Gure artean dugu ere ez patatalea. Argigarria da egiten duena. Hor dugu, antzara akrobatiko kantaria. Eta Roberta Flamenca. Ze horeka. Gigi jokolaria. Txalo bat otoi. Gokila. Bilba gokila. Medusa hor da. Lucio eta bere hiru boz ikaragarria. Aurrean, Gatu alde, sentitzen alde, abaiuren, horiek diote, baigorrin ere, norbegala joien. argigarria da. Bai, ja. Txalo bat. Loretzain, elasikoa! Hor dugu! Untxa zira, Loretzain? Ados, bikain. Orain egiaztatuko dugu Loretzaina zirenez. Zer da lore hori? Arroxa. Eta hau? Geranioma. Bai, hori da, bibazu. Txalo bat Loretzain elastikoarentzat! Dugu iletsudun
eskeletoa eta suaren dantzaria! Musika! Nor da bera? Ez dakit? Jaki! Me bai! Egunon, Jaki! Egunan deneri! Kasu egin! Antzen ari baita gure Jaki! Sostenga dezagun! Jaki! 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 Jaki!